Pilarrena hautzak normala dirudi orain. Sartzo bait sorrotzago behar bada negarrari esemateko aleginean. Abaituak atea ireki du. izango da berak hartzea volantea. Hitze egingo du golasai etzera iritzitakoan. Ez dio giaramonik egin ordea, ez da mugitu. Una pobre txika dulce, inteligente y llena de vida, kondenada para siempre. Mi culpa tiene cuerpo y cara y ojos grises. ¿Sabes? Zer jakin lezake, abaituak ez dio erantzun, jarraide esan itzaroten geratu da besterik gabe. Me dijo que no quería ser el nombre de mi culpa. Hautzi egin zaio hotza sotina hito beharrez. Hori esan zio larrepekatu du, herri eta egin zaio nume batek bezala orain. Eso me dijo, behin eta berriz, aria etendako diskoa bailitzen. Abaituak, beso batetik astinduz, iziliara ziduen arte. Estarrira egin dio bihotzak, izena jakin nahi du, como se llama, Pilar isilikordea, ordea, ziur asko ez du entzun era egin. Begira geratu saio bere hitzek izan duten eragina neurtu nahian, eta horrek txundituta errepikatu du apika. No quería ser el nombre de mi culpa, bertso bat errezatutuko bailuen. Como se llama? Errepikatu du berak. Lin, estatu bat arra dela zehaztea, beharrezkoa iruditu saio nunbait, Berriz esan du izena, letraka.